Igandean, Espainiako gorteetarako hauteskundeak ospatu ziren Tolosaldean. 36.202 pertsonek zuten boto emateko eskubidea Tolosaldean eta 165ek erabaki zuten gerturatzea. Boto gehien lortu zituen indarra EH Bildu izan zen 134ko kopuruarekin, 7.717 botorekin. Bigarren bozkatuena EAJ izan zen 6.585 botorekin, 128arekin. Hirugarren alderdi bozkatuena berriz, Podemos aldugu izan zen 5.178 botorekin. Maiatzan ospaturiko foru hauteskundetako emaitzekin alderatuz, Podemosek hirukoiztu egin zuen orduan jasotako boto kopurua. Botoen 122 jaso zuen guztira. Botoen 107arekin PSek laugarren postua eskuratu zuen 1.676 boto jaso ondoren, eta PPek 1.082 boto bildu ondoren bosgarren postua eskuratu zuen Tolosaldean botoen 105arekin. Tolosako bertako datue begira alderdi bozkatuena EAJ izan zen 3.157 botorekin, bigarren postuan EH Bilduri 2.586 botorekin utziz. Hirugarren postua bete zuen Podemos aldugu alderdia EH Bilduri asko gerturatu zitzaion 2.980 pertsonen botoak bildu ondoren. PSek 752 boto lortu zituen eta PPek berriz 528 boto.